22-23 urterekin lehen aldiz joan nintzen psikologo baten gana. Ara joan nintzenean gauza batetaz ohartu nintzen, asko lagundu zidan gauza batetaz. Nintzela bakarra munduan, sufrimentu hau edo obsesio hau pairatzen ari zena. Obsesio hauek humorez kontatzen ditudanean, laguntzen dit argiago ikustera obsesio horiek zein absurduak edo zein irrazionala diren. Niretzat oso lagungarri izan dena baitere izan da normalizatzea, naturalizatzea sufrimendu hau edo trastorno hau, ingurukoei kontatzea, familiari, lagunei. Sufritzen ari den gazte bati eman nahi nioken aholkua edo gomendioa da, bat, ez zaitez lotxatu, ez zara bakarra munduan halako zerbait sufritzen ari dena, inondik inora, beraz ez lotxatu. Ingurukoei kontatu normaltasunez, naturaltasunez, familiari, lagunei, laguntza profesionala eskatu behar badare, eskatu eta psikologoaren gana joan behar bada, joan bat ere lotxarik gabe, gauza natural bada. Masajistaren gana edo traumatologoaren gana joaten garen bezala, psikologora joateare gauza natural bada.